gaur nolabait aldapa zen garatuko dugun renovazioari buruz hitz egingo dugu. Alde horretatik nolabait azpimarratu nahiko nuke nolabait Getxoko modernizazio prozesuarekin jarraitzen dugula, kasu honetan nolabait gune publiko eta parke publiko eko berritze prozesu hau bultzatzen, proposamen berriekin, eta nolabait ere gure herriko auzo guztietara ailegatzeko helburu horrekin. Alde horretatik gogoratu nahiko nuke, hasi ginela Malakate parkearekin, Iturbitxi, Puerto Orduñan dagoen parke txiki horrekin, Gobela horren, Romon edo Txabalezuazo deitzen dena, Errekaganarekin jarraitu ginen, Obispo Etxe Handia, Bihotzalai plaza ere obretan dabil, eta orain jarraitzen dugu Aldaparekin, eta Aldapako gune zentralean sartuko gara, eta jarraituko dugu ere Bidezabalko inguru horretan dagoen Borobia plazarekin, eta Neguriko erdiguneko Gernika deitzen den parke horrekin. Beraz, poliki-poliki ere gure gune eta parke publikoak berresten ari gera, eta ailegatzen ari gera gure udalerriko auzo guztietara, ezta? Beraz, gaur aldapetaz hitz egingo dugu, eta Aldapako gune zentral guzti hori berrestu dugu. Hori da gaur aurkeztuko duguna.